baina? Abiadura hontan letxutako pariak pasako bat jozte? Patxi, 50 kilometro ordukoa da abiadura limitea herri barruan, eh? Bai, baina herri ja pasat jau, zanpatu zen mote. Baina ez alda bakontuz gidatu behar, eh? Korrika ezin da ibili kotxe barru. Bai, bazekit! Baina ez haute eskit, azte santutako prozesio, ibaino azkarraguak. Ha? Bat ematek utzi hur, meloi kaja? Meloi kaja nun? Melo ja iglepo baina nekaken atzea, zanpatu za! Vale, Patxi. I famosu alaiz? Eze ba. Bat ematek argazki jatea diulako? Radarra zan, Patxi! Radarra, etzan meloi kaja? Uta zoria! Etzak hainbeste zanpatu nola zan bierdia gauzak! Patxi, baina zuk esan... Ixo! Ta zuek bakizue, kotxi hartzeak guan! Errespetatu abiadura seinaleak! Garrantzitsuena iristea da, errespetatu abiadura mugak. Trafiko zuzendaritza, herrizaingo saila, Eusko Jaurlaritza.